justo. Suerte, charla, va, va. Beju, pesako autobusa berak itzen eskuri den demen. Geratu da, batu katera. Venga, grabatzen gabe, zer, bidizuen. Erte, erte, hau da aldatu da. Hau da jente pilla, jo. Zela da, eh? Gazte, gotano, golatu egiten, erto. Gazte txame bai. Batzu gura, eskumaren erbitu, keizpetan oso ondo. Hormak eta resiak ez ditu maite, elkarrekin bizi nahi dugu solik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna utzatu ez beste.